Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra. Huarka da jausten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baita... Mira, lo peor que se puede desear a un pueblo es una guerra civil. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zaizoi, bele... Durangon, 1996ko maiatzan, martzun maiatzan, ja prestaute egon ziren karlistak gerra urtako, subleaziorako, eta horrek inkluso euren entrenamiento militarrak eta egin egon ziren Urkiolan eta bar, eta hor agertzen dira izen asko eta asko, nortzuk izen ziren gara hartako. Gerrarako prest, edo gerrarako animoa egon zirenak. Liburu bera ia kronologiko jarritzen duen errondi baten, gerrin hasiera gerraurreko giru edurongon. Ikusten dugu, liburuan zehar hori egunako bizitza hori. Durango herri oso karlista bazan. Nesta Republika nagusitu Espainia mailan, Estatu mailan, Durangon oraindik karlista jarraitzen zuten eleizioak, hauteskundeak eta irabazten, ganera nagusinak hori zira eta hori jartzen egin alkatia. Senti hortan Durango herri karlista bazan, eta eskumbako oso herri elizkoia edo eliz inguruko herri bat eta oso eskumbako herri bat. Egon baita ere Durangon ferrokarriletako euren lantegi nagusia, Euskotreneko, gero Euskotrenetan lantegi nagusiak horroi bat zegoen talde sozialista, anarkista eta bar, eta Euskal Alderdi Jeltzalea ere garai hartan indar handi bat zan. Kontan izan behar dugu, adibidez, martzoaren, 27ko martzoan, Durangon 2008 bat errefusiatu zegoezela, Gipuzkoatik alde egindako hainbat, eta Durango bakarrik ez, elorrean 1000 eta piko persona errefusiatu muezela, eta beste inguruko, Zaldibar eta inguruko herrietan. Horrezan gure dugu, hainbat jenteri garai hartako agintariak nun loen, nun zer jan eta zer jantzi. Gipuzkoatik alde benien, gehiena burdi bat ez alde bat, baina eskuko maleta batekin. Eta ez da bakarrik jente nagusia, umei daude. Gerra hortako saritoa daude hor, ospitale bidabenak, laguntza bidabenak, mediko bidabenak. Da hori egon zan gero, beratzi hilabete oso egon zan linea de fuego, Da gu, atagaitu zan emetik, etzi dana abandonaute, refugiados por donde sea, camino y manta, a pasar hambre y a dormir donde sea. Azkenean za, hasi martzun 21an eta zelan juntzan, apurka eroritzen ja Durangalde guztie. Lehengo txan dio, gero Zabigain, gero Intxorta, Elorrio, eta ja Elorrio eta jauzi zinien zelan beste guztie, egun gutxitara, menperatu zuen enalmonaren zuen. Egon zan hemen 18 zelan izin zan, Bilboko Garellano, guardia zobilek, guardia desaltuek, danak etorritxe, hemen egon zin orduen 7-8 arima. Osea, militar da gauza tropa guztitze. Da kamioi eukin dinamikiaz plazan. Da pentseta horien hemen eguela, baina harrapa horien jente inusenti dana. Andrak eta humik izenak.
jakin nahi nuke oroimenaren krabelin gorriak note diren jakin nahi nuke gure hilotzek hiru abiodero etorri ziren, eta jenti arrababan ondion ezer ez dakitzela. Eta hemen bota bien, hemen eben frontosarra, da horreia bat tortile galanta. Etxuri, soldo batzuk Asturian bezien. Da partidon bat erokien desarrollo da gente asko frontoie. Da frontoien erdi-erdire josi zan bombie. Gu sartu ginenean hortu zanture, orduen ja gaba, orduen gaba, eta jentea joan zan abioaitatik alde egiteko eta sartu ziren fosatan. Bakizu zer zana guretzat sartu ginenean ikustiaz bakarrik, are kanporantza doa zela, eta ikustiaz bakarrik zelan fosatatik urtetzeu dien bilurtu ginen lehenengotan. Eta, klaro, guk ezin argirik emon, ze eskendun jakin non dauen aregioa, euren non dauzen. Ze zauzkoen, izeleike urkiolan egotia, baina izeleike ondino atzera egotia. Baina argirik eta ez emon. Gente bai goratzen du, bombardoko bertako momentu behino ondorengoa. Aldeatek, isiltasune, eta gero ondorengo, folaro hila, bengano hila, joan izan bakotxen tragedia. Orduen ja, imperan, joan ginen hortu zantu. Ze zauzkoen, handauzela danak, ipinite. Joan ginen ara, eta aizen zan gauze gogorra. Ni bandera nintzen zan osabie behil zan, da bat horrentzen Kampo Santure, da gure naban topa osabie, berrin topetan naban da, danak eusan gorpuz, Kampo Santu guztize gorpuz beterik. Danak trabez batak hilaran ipinik eta bakotxa berik izautu zine danokan nahi biltzen ginen. Da, alako eramaten ezin naban topau, denaban topa, eta pentsa naban derrigor, hainketatik izautu binabela, zehogintako diferentik grabite zituen bera betite. Bai egisa joek, hainkamisa falta zituen, da ezin zen naban zautu. Saminak ez du atxeden hartzen Jentik eta goratzen dugu, urrengo gunek, zelan Durangotek ebako Bilbora, eta gero batzen dire, gara ire junzila, izorretako baserri baten junzila, ze Durango aportu egitu zen. Ez zegoen, ez zurik, ez argirik, ez etxe asko eta asko, jauzike eta ez datzuk, ruinan, edo zemuetan, kalera jauzteko. Berro eta piku, etxe durogi etxe edo, lur jota, kale guztiak apurtute, ez zegoen urik, ez zegoen argirik, ez zegoen ilunetan, berriro, etorreko ziren bilurrarekin, jente Durangomoko herrietatek eta alde ban herritxegitetara eta beste baserrietara eta bat. Zente hortan, azkenin konzentrazio handiz egon eskero, osilegitza zegoen jentie molaketa jarritzeko bardatzen. Zente hortan, utzik gatu zen Durangon. Durangon urrengo apinaren bian eta batien eta bombardatu zuten, bina egun hortako hilako agertzen zen hilakoek dira, bomberuak edo Bilbotek laguntza elektroniko soldaduek eta horako jentien. Eta errunta, alda hori zaban nien alde bat Durangotek, eta Durango utzi gatu zen. Bombardu nuztien joan izan, etorri zen hilak eta hartzetan, plazara, Elixako zera, da naura purtute egon ziren jesuitek eta horra danak, da horra hilek eta eriduek eta. Eta gero, Durango, goinkai eta kale askotan, urtetan oniro, jente dinio zelan, lur jota edo etxe jauzin eta horrego zila. Nafarroako galzoroetan Eta jente goratzen dagoena, askotan da, nun zesulutan sartu da. Orduan hasi ziren bombardeoan zantzen. Sartu nintzen giltza atien, da jauzi nintzen mostradorea gaina. Egon nintzen, lurriten, da dana lutze guztiek eta da. Bakotxak izan zuen tokitzen. Zego zen refugio batzuk, refugioak ez ziren, garai hartako refugioak, txaposatu ziren.
lurral beteniko sakuak eta apea ganien. Zeue, bai ospitzialin albuen, bai esan da, Andra Mariko diza hostien, 4 lekutan edo 6 lekutan akotan refugioak, eta jente kaldaben tokizen refugioak. Tortegin zienien kasakuek, sartzen genien zubizen azpizen. Da zubizen azpizen egozan losak ipinitea, uren ganetik ezin gintzen ibilik, jarri batzuk botata, antxe eta martxeta bienien barriro kanpora. Sartu zen bombi, kontrafrontistik, da hor manzulo hundi bat egan, da gero frontu egin erdien arrementau. Askotan beti ikusten dugu batailak eta ez da gire, eta aurrera tatzea eta batailo irizenak eta bine ez dugu ikusten ez teko hori gizakintasun hori edo. Biktima bakoitzak hori masatik atara eta individualizau, ez? Saminak ez du atxeden hartzen, desagertuen etxian bederen. Saminak ez du atxeden hartzen. Nun ote dira jakin nahi nuke. Beti esaten da, 326 hil egon zirela eta ez dakiz zer, dago kasu honetan, baliabide artistikoen bidez edo, saiatu dugune izen da, isladatu norberaren mina, norberaren sufrimentua. Gure hilotzek Espazio hau bombardeatuta izen zen bombardeko egunien, eta nik uste dut hori bez somatzen da. Sartzen zarenien horra, gaina kristonotza egiten dauz, abandonatutako eliza bada, eta, dana batzen dozunien, zentzu guztietatik sartzen da sensazioa.